Baina horrek badu bere arrazoia. Ingelesarena izan zen Plinio kanaiari eta bioi irakatsitako gauza on gutxietako bat. Nik uste dut multizahar gizajoa ez zegoela oso konforme bere buruarekin, ni bezalase. Bizimodu aldatu edo beste zerbait izan nahi zuen hark ere. Gutxienez, hizkuntzak ikasi nahi zituen bidaiatu ahal izateko, herritik inoiz mugitzen ez bazen ere. Dena den, goizero jartzen zen oinarrizko ingeleseko kasete bat entzuten, jantzi bitartean. Badakizue esaldi horiek. Nongoa zaren, nola duzun izena, nor zaren, ea azukrearekin ala azukrerik gabe nahi duzun, hori guztia irakasten dizuna. Beraz, guk nahita ez entzun behar Plinio izaharra arrakastandirik gabe buruz ikasten saiatzen zen esaldi labur haiek. Zergatik ikasi nahiko ote du Pliniok ingelesa? Galdetu nion egun batez anaiari. Gaur egun ez zegok jakiterik, erantzun zidan hark, hortik inolako arazorik egin gabe. Era berean, anaiak ere kasetakoa errepikatzen zuen, egunen batean atzerritarren baten eskuetan, oinetan hobeto esan da, erorita ere prest egoteko. Nire uste apalean ura ezinezkoa zen, baina alase ikasi nuen, bada, gel pitzak lagundu esan nahi duela, eta beste zetasun batzuk zirela bide, ondorio honetara iritsi nintzen. Arratoi ura, norbaiten gandik eskutatu nahian zebilela, eta ni hartu ninduela eskutalekutzat. Of course. Where are you from?